Hoy serán muchas las personas que realicen la visita al cementerio, una costumbre relativamente nueva ya que comienza en los años 50 y 60 del siglo XX. Guk atlasean eta batu dugunetik kanposantura joatearena, gaur egun guretzako normala dana kanposantura joatea eta lorak eroatea eta hori nahiko gauza barria da. Baina gero egi da, herrien arabera bere hor, aldea dauela, ezta? Leku batzuetan lekukoak berba egin esker honean, eurek beti ezagutu dabe txiki txikitarik joan dire kanposantura. Eta garbitu dabe hilobiak, kendu dabez bedartzarrak, lorak bere eroan dabez, baina bueno, gaur egun ez etuten dugun moduan danok lorak eta erramuak eta koronak eta holakoak eroatea, hori gauza barriagoa da. Los primeros enterramientos en los cementerios se realizaron en el siglo XIX por orden de Carlos III. Hasta entonces, las sepulturas estuvieron en los solados de los templos. Lehen hau zer zan, lehelan gehiago izaten zan, kanposantuan bertan barik, eleiz barruan egiten zan, erritua, ez da, esan daigun. Eleiz barruan eminten zan jarlekua, edo sepulturea. Sepulturea zer zan, aurrerago, aurreko mendeetan, elizan barruan bertan, enterretan ziren, difuntuak, ez da? Aquí tenemos un plano de sepulturas de Lekeitio, claro, como estaban enterrados en la iglesia, pues también, anotan dónde tiene cada familia su sepultura. De hecho, sigue habiendo la costumbre para la gente más mayor de sentarse en donde estaba la sepultura de su familia. A partir del Concilio de Trento en el siglo XVI se decretó la creación oficial de los archivos parroquiales. Y luego a partir de Trento ya es obligación. Entonces ya se anotan los bautismos, los matrimonios, pero también las defunciones y las mandas pías y los confirmados. Es del año de 1503 y esto es de Abadiano, de la parroquia de Santo Torcuato. La portadilla del libro es como bonita también para... Estos son los sacerdotes difuntos más antiguos. El Día de Todos los Santos, un día en el que tradicionalmente se reúne la familia. Dana dala, gaur egun bere badau jentea ondino kanposantura ez doana. Berez domu santu egune, herrietan eta ezetu duguna da, familia batzeko egun bet dala, kanpoan bizi direnak eta bere, herriko jaietan eta lehen etorten ziren moduan, orain ja apur bet gitxitxu hau, baina bueno, familia batzeko egun bet dala. Eta domu santu egunean bere, kanpoan bizi zirenak bere, etxera etorten ziren, eta danak joaten ziren kanposanture.